Hasiera emanez, liburu honen titulua Euskal musika da, Euskadiko musikaren egungo egoera, indarguneak eta ahuleziak, aurreikuspenak, etorkizunera begira. Diskuetxeak, diru laguntzak, talde berrien sorrera, merkataritzaren egoera, merkatuaren errentagarritasuna, hainbat eta hainbat gauza ditugu kontatzeko mailinguru honetan, eta horretarako gurekin daude, lehendabizi Iñaki Etxezarraga, bera ezagutuko duzute, etxe abeslaria, eta etxe taldeko abeslaria ere bai. Bestalde batetik Joseba Gozon ere gurekin dago, bera kantautorea da, eta Gontzal Mendibil ere hemen daukagu gurekin. Hortaz, hasiko da, Lena, Iñaki, prest? Gontzal, Lena, venga ba. Gontzal Mendibil izango da, Lena hitz egiten, nik gauza asko kontatuko nizuke Joseba Gozoni buruz, bere biografiaz, Gontzal izango da, azkenean, bale ba. Gontzal Mendibilekin berdin pasatzen zait.